Mantsoa eta gozoa. Horrengatik gaitu naiz goizen hori neurtzen. Surpuntetik buztan puntea 2,10 duzen. Eta gero espalda gainen 58 eta epur gainetan 53. Arteko ze manejan dioza? Urtero bezala batien diotea, artoa, gararri gine, gero batzatik azatzuk, arbi pixkoat, erremolatxatzuk, eta tiporta. Ez da gustatzen konpostak eta hola pentsutzeak ematea. Zenbat eta garbigoa orduan da hobe da. Naturala aldela. Bai. Paseatzen kanpoan ibiltzen da, orduan. Bai, gaur jai hartu du, baina bueno. Bizimodu hona da makila. Bai, pentsatu. Ez du berezitasun hola zehatzik. Askari osan barra dela. Ekusitzen bezala.